Gaurkoan berriz kalera atera gara, salbuespen legedia bertan bera eskatzeko eta nolabait ere Arrotxapeagako bizilagune den Jon Rubenatxen egoera salatzeko, ez? Jon Rubenatxek 2003 urtean atxilotu zuten, Frantzian atxilotu zuten, 16 urte bete zituen espetxean, Frantzian, eta gero espainieratu zuten Espainiako kondena betearazteko, ez? Eta hor salatu behar duguna da 2014 urtetik aurrera Espainiar gobernuak martxan jarritako salbuespenezko neurri baten bidez, ba ez zirela nolabait ere kontatzen Frantzian betetako zigor urte horiek, ez? Horrek esan nahi du bizi arteko zigor batera kondenatuta dagoela Jon Rubenatx, eskubiderik ez daukala etxerako bide hori gauzatu ahal izateko, eta zentzu horretan berriz ere, ba, salatu gara daukago egoera hau, salbuespen neurriak bertan bera utzi behar direla, eta presoak eskubidea daukatela etxerako bide hori gauzatu ahal izateko, eta norabide horretan ba, guztion ardura dela, kale aktibazioaren bidez, eta norbanako eragile eta ezberdinen arteko akordioen bidez, ba, garrantzitsua delako kalera ateratzea, salatzea, eta nolabait ere konponbidean jartzea, sufrimendua, gaur egun oraindik sufrimendua eragiten duten hainbat eta hainbat arazoei. Presoen korapila askatu behar da, nahi baldin badugu etorkizunari aurrez aurre begiratu, eta nahi baldin badugu preso islari eta deportaturik gabeko herri batean bizi. Arrotxapeara! Arrotxapeara! Euskal presoa! Euskal presoa!